Esku garbiketa higienikoa koronavirusaren barreiaketa saiesteko oinarrizko prebentzio neurria da. Goazen ikustera nola egiten den pausuz pausu koloreko tenpera hau xaboia dela imaginatuz. Lehenik, goazen esku osoan zehar zabaltzera. Orain, goazen pixkanaka xaboia eskuaren azalera osoan zehar zabaltzera. Lehenik, barneko aldea igurtzi egingo dugu. Jarraian, eskuaren kanpoko aldea behatzak elkarrekin gurutzatuz. Esku bat eta beste eskua. Behatzetan ere gehiago insistituko dugu. Horrela, giltzatuz eta igurtzi eginez. Bada, ahaztuta uzten dugun behatz bat. Beraz, behatz potoloa ere igurtzi egingo dugu. Jarraian, azkazaletan zikinkeria pila bat geratzen dela gogoratu behar dugu. Hortaz, azkazalak ere xaboiean igurtziko ditugu. Eta azkenik, amaitzeko, eskumuturrak ere xaboian guztiko ditugu. Gogoratu, denbora bat eskaini behar zaiola eta gutxienez 15 segundu egon beharko ginakela ura eta xaboiarekin igurtzi eginez.